Inauteriak, nor da nor. Momotxorroak. Altsasuko inauteriak goia jotzen du astearte arratsean. Gerra garaian galdu ziren inauteriak. Altsasu orduan askoz txikiagoa zen, gaurkoarekin konparatuta. Franco hil ondorenean berreskuratu zituzten, bai eta eraberritu ere, pertsonaia berriak sortuz. Izaera erritualizatua ikuskizun garekide baten elementuekin. Europako beste herrialde batzuetan jasotzen da altsasun irudikatzen den ereintzaren estena. Bi mozorrok uztarrira loturik tiratzen dute goldea, idi parea bailiran. Herri inauteri gisa ezagutzen direnen adibide ederra da altsasukoa. Landa eremurari erreferentzia egiten diona, denboraz kanpokoa bailitzan. Etengabe moldatzen ari den inauteri bat da ere. Odolaren erritua deiturikoan adibidez, momotxorroak mantal zuria odolez blaitzen duten unea, mozorro eta ikusleen arteko banaketa markatzeko baliatzen ari dazken urteotan. Eta ez da harritzekoa, inauteriak duen erakarpena ikusirik jende uholdea hurbiltzen baita bertara. Itxura beldurgarria dute momotxorroek. Ardi larrua bizkarrian, urritzezko saski handi batekin tamainaz nabarmen handitzen dira. Saskiari loturik, bi behi adar mardul. Aurpegia estaliz, uztarrien ibiltzeko kopetekoa edo berau gogorarazten duten ile edo artile ariak. Besoak odoletan bustirik, mantal zuria odoleztaturik, sardea eskutan, oinezko eta ibilgailuak xaxatzen ibiltzen dira Altsasuko kaleetan. Landa eremuan lanerak ohikoak izan diren maoizko galtza eta abarkek salatzen dute mozorroaren azpian gizakia dagoela. Inauteri gehientsuenetan gerta moduan mozorro gehiago hartzen dute parte Altsasuko inauterietan. Juan Tramposoak, ziripoten giseko mozorra hondikote eta baldarrak, maskaritak eta sorginak. Akerraren figura, akelarrean irudikapen eta guzti. Aurpegi estaltzea ez ezagutzeko moduan arautzat jo daiteke hemen. Momotxorro dantza zaratatxu bezain hipnotikoa, ilun dagoela plazako kioskoaren inguruan bueltaka hasten direnean. Amaitutakoan, maskarak kentzen dituzte denek batera. Aurpegi zikindu eta izerdituetan postasuna agerikoa da. Testua, Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Kajer. Mediabazk eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua.